Ongi etorri gure sofa gaztelu gotorlekura. Arria, papera, guraizeak tiro. Alex, ez zenuke sofan salto egin behar. Nirekin salto egin dezakezu. Ongi. Mutilak ez zenukete sofan salto egin behar. Etorri, gurekin salto egin dezakezu. Ongi. Zer egiten ari zarete? Zergatik salto egiten ari zarete sofan, Mutilak, eseri. Sofan salto egiten ari ginen, ezertzea oso aspergarria delako. Sofan esertzea oso aspergarria da, eta gotorleku bat eraikitzen badugu. Eta garbitzen badugu. Mutilak, entzun, egin dezagun arria, papera, guraizeak erabakitzeko. Bai, egin dezagun hori. Irabazten baduzue garbituko dugu. Baina guk irabazten badugu garbitu eta gotorleku bat eraikiko dugu. Ados. Tratu eginda, arria, papera, guraizeak jaurti. Aupa, irabazi dugu. Gotorlekua. Hemen gotorleku bat eraiki dezakezue, baina ez ahaztu garbitzea. Ados. Goazen. 1, 2, 3, eraiki dezagun gotorleku bat. Mutilak, garbitu dezagun lehenengo. Urdina. Arrozosa. Urdina. Hori. Urdina. Gorria. Oso ondo, lagunak, aulkia hemen jar dezagun. Aha. Erabili ditzagun burkoak hormak egiteko. Oso gustatzen zaiz, baina uste dut burko gehiago behar ditugula. Segundo bat, mutila. Burko gehiago. Zerbait falta da. Badaki, jar ditzagun jostailua. Ongi, Alex, apaindu dezagun gure gotorlekua. Gure zaindariak. Ongi etorri gure sofa gaztelu gotorlekura. Aupa. Inoizko sofa gaztelu gotorleku honena. Gozoa, Alice, orain ekar dezagun zerbait ezertzeko. Zer, nola piztu da telebista? Lasai, orain itzaliko dut. Itxaron, ez zakatu ezer oraindik. Ez kezkatu, arreba, telebista itzalita dago. Lasai, zer da gerta daitekeen gauzarik txarrena. Zoruak laba bihurtuko da, ja. Inork, ez gaitu salbatuko orain. Esan nizun, Iban, ez zakatu botoia. Zer egin duzu? Ai, ez? Barkatu. Zergatik zaudezutik, Iban, egin zerbait mesedez? Ongi. Tira,
zerbait hobea da. Iban lagundu, sakatu botoia berriro. Askoz hobea da. Zer, ezinezkoa da, non dago nire pala, ez da bidezkoa. Iban, botoi gorria sakatu duzu. Beraz, ez duzu ulertzen. Esan nahi dut, nahiko bidezkoa, ez da, mutilak. Maria, beldurtuta nago lagundu mesedez. Ez izan beldurrik, Alex. Jauzi nire taulara. Lan bikaina, mutilak. Iban, harrapatu. Zure errua izan zen, argi dago, baina nik lagunduko dizut, anaia. Ados, prest nago, zatoz. Ai, ama. Egoera nire kontroletik kanpo dago. Utzi beste botoi bat probatzen. Iban, badakit zer egin, dantza egin behar duzu saiesteko. EPA. Bai, bikain egin duzu. Eba, irten gara. Baina lagundu egin behar diegu ere. Pentsatu, pentsatu, pentsatu. Espero dut sortea izango dudala oraingoan. Saiatu gaitezen berriro. Eskerrik asko, Iban! Oh, orain ulertzen dut. Zuentzat nator. Zer gertatzen da urrutiko honekin? Iban, geldidu Iban, begira, ez dago labarik. Iban, korrika. Aurkitu egingo dut labaren gelditzeko kombinazio egokia. Oh, ez, hori izan zen nire azken aukera. Ai ez, Iban. Ez kezkatu, Iban, salbatuko zaidugu. Kaixo, zua emergentzia da, laguntza behar dugu. Bidean nago. Sorte on. Ezin dut sinetzi, eskerrik asko ni salbatzeagatik. Lan bikaina, mutilak. Edozein egoerarako kombinazio egokia dago. Mutilak, uste dut zerbait dagoela kutxetan. Mutilak. Uste dut iez egin dutela. Ongi, neuk bakarrik jakingo dut kutxetan zer dagoen. Dorte ona opa zidan. Bai, Badakit zer egin. Superman naiz, Oso ondo, Superman. goazen jolasean aritzera. Noski, Begira, ziur nago ezingo dituzula globo urdin guztiak lehertu logo bati ukitu gabe. nik uste dut baietz, lortuko dudala. Saiatu dezagun. Kontatu lau pauso. Lau urrat. Begira hau. Tiro bikaina. Aupa, Baietz, ez dut sinetzi ahal, orain bertan aldatu behar ditut zapata. Ikaragarria. Zer dago barruan? Kaixo. Lagundu hemendik ateratzen. Ikaragarria. Ni naiz, zor, goazen jolasean aritzera. Dasha, mesedez, lagundu globo guztiak lehertzen. Ez, mailu bereziak dauzkat zuretzat. Leher dezagun urdina.
Ongi aurrera. Urdina. Oso ongi ari zara. Oso polita. Oso ongi. Dasha, saiatu horiarekin. Txori. Opa, opa. Ikaragarria. Eta orain, gorria. Wow! Gorria. Eta orain, azkena. Berdea, berdea. Ai, ama. Zor. Jainkoa la lagun. Aupa. Eskerrik asko zure laguntzagatik. Irubi, ile. Leher dezagun Spiderman kutxa. Ai ez. Iban, mesedez, lagundu niri berriz ekartzen. Arma eta somorroak bereizi behar dituz. Hau erabilgarria izan daiteke. Funtzionatzen du. Ongi, baina non jartzen ditut. Aha! Ongi, has gaitezen. Eginda. Nire txanda. Hulk da. Hulk, bezain indartsua naiz. Horma apurtu behar dituzu. Hulk superbotereak behar ditu. Lortu dut. Opa, misteriozko kutxak. Uste dut zerbait polita dagoela barruan. Jakingo dugu. Egin dezagun elkarrekin. Hiru bi lehen. Non dago superheroi? Agian sortea izango dut. Ba, agian urrengoan sortea izango dugu. Zein kutxa apurtu beharko nuke? Noski Harley Quinn. Beno, benetako Harley Quinn bata. Ikaragarria, horrek parekatzei jokoa da. Joko honetan, kutxa guztiak ireki behar dituzu. Txanda batean, bi kutxa bakarrik ireki ditzakezu. Figurak ez badira bat egiten, kutxak itxi. Figurak bat egiten badute, kutxak irekita uzten dira. Sorte hon! Denak argi goazen. Bai, lehen saiakera. Ai, ez. Espero dut, oraingoan sortea izatea. Bai, berriro parekatu ditut. Harley Quinn eta bi Harley nire gustukoa. Beste bat, probatu nahi dut. Beno, benetako Batman da. Kaixo, Maria, opari bat daukat zuretzat. Asmatu zein eskuetan. Nik eskuinekoa uste dut. Bai, eskuina. Da. Bai, lortu dut. Utzik dago.
Eskerrik asko. Ondo da, ez horregatik. Ikus dezagun barruan zer dagoen. Beno, Batman makila bat da. Batmobile. Bat cocktail. Gauza onak, gordeko dut. Oh, yes! Kutxa bat geratzen da bakarrik. Irek dezagun elkarrekin. Orain superheroak gara. Woohoo! Yes! Yeah! Let's... Wow. Dasha, Alex, ikus dezagun zer dagoen barruan. Dinosauro jostailua. Ideia bat daukat. Egin ditzagun dinosauro jostailu hauek hain handiak, eskultura horiek bezala. Hasi gaitezen Spinosaurusarekin. Aupa, hain handia. Non daude dinosauroak? Alex, korrika. Zoragarri handiak dira. Oso beldurgarria izan zen lagunak. Maria, dinosauro jostailu guztiak desagertu dira. Zer egingo dugu orain? Bai, Dasha, han kanpoan dinosauro asko daude. Erabili dezagun makil hau atzera bihurtzeko. Goazen. Hau biztaie berzor bat da. Dinosauro hau Rex familiako parte zen, baina lehenago bizi zen eta txikiagoa eta azkarragoa zen. Bere garezurrak, lobuluak eta ertz zorztunak zituen. Agian erakusketarako edo borrokarako erabiltzen zituen beldurgarriak. Eraman zaitzagun maletara. Hau Ixtio Benator da. Bere izenak arraina iztaria izan nahi du. Ixtio Benatorrek bela itxurako bi koskor zituen bizkarrean eta uraren ondoan bizi zen. Igeri egiten bikainak ziren eta arrainak jaten zituzten. Itzul gaitezen maletara. Nora joan behar dut, non daude dinosauroak? Hau Neo Benator da. Bere izenak ehiztari berria esan nahi du. Espero dut ez nahuela ikusiko, Neo Benatorrek usain oso ona duelako. Itzul gaitezen maletara. Oh, hauek jostailu hutzak dira. Ongi da pelutzei jostailu hutsa dela, eta ez benetako dinosauroa. Apaingarri bikaina, harrigarria. Ai ez, benetako Dimetrodon bat da.
aldakizu. Dimetrodonek dinosauroak baino lehen bizi izan zen duela 290 milioi urte baino gehiago. Harrapa dezagun. Bai, harrapatu dut. Itzul zaitzagun maletara. Ai, ez, hau ankilosaurus da. Eskutatu behar dut. Espero dut ez nauela ikusiko. Ikusi nau. Ankilosaurusen bustanak kluba handia eta pisutsua zuen. Begira bere bizkarra, plaka ezurtsuak zituen, armadura bezala. Orain, maletara itzultzeko garaia da. Oh, begira, hau maiazaura da, barkatu, baina itzuli behar zaitu. Hau Backless Spinax da. Oraindik, ez dugu asko ezagutzen horri buruz, zientzialariek bere hezurduraren zati txiki bat bakarrik aurkitu zuten, bizkarreko arantzaltuak zituen. Ziurrenik, bela txiki baten parte. Lasaitu, etxera joateko garaia da. Gozoki batzuk nahi ditut. Espero dut barruan dinosauriorik ez egotea. Hau Sinoceratops da. Txinan aurkitutako lehenengo adardun dinosauroa izan zen, eta Asiakoa bakarra. Itzultzeko garaia da. Begira, zure anaia da. Dinosauro bat entzuten dut. Hemen nonbait egon beharko luke. Oso gertu. Hau Ceratosaurus da. Bere izenak adardun zugandia esan nahi du. Begiratu bere adarrak, beldurgarria. Sudurreko adar bat zuen, dragoi baten antzera. Ceratosaurusek izatz luze eta malgua zuen. Krokodilo baten moduan. Itzuli zaitezen maletara. Begira, benetako dinosauro bat hemen. Hau Diplodocus da. Bere izenak babarrun bikoitz esan nahi du. Begiratu bere izatz eta lepo oso luzea landarejalea zen. Eta hostoak jaten zituen. Ez zait gustatzen hostoak jatea. Oso handia da. Maria emango diot. Dash eta Alex, azken dinosauroa aurkitu behar du. Begiratu haur horiek. Baina hau ez da dinosauroa. Non egon daiteke azken dinosauroa? Hau dinosauroa da, ez krokodiloa da. Bira dezagun dinosauro hau azkar, harrapa gaitzan baino lehen. Dasha, Alex, etorri, azken dinosauroa daukagu. Eginda. Biba. Etxera joan gaitezen orain.